Zer dara bilzu emakumea hain muker eta tamal egoteko, itaundu eutzan etxeko Andreak. Ez, Andrea, bai, zerbait, lagunak asasarratu alzara. Ez, Andrea, gaixorik alzagoz. Ez, Andrea, naigaberen bat emon aldeutzugu. Ez, Andrea, esatea be. Ia ba, zer edo zer esan behar, baina barritzarrak hartu aldozuz zure etxetik. Bai, Andrea, ez dira inonak be. Zer dinotzue ba. Ez errez, Andrea. Ez errez? Ez erregaitik zago solangoa? Ez aidazu niri zer daukasun, badakizu hemen ondo begiratzen deutzuguna, eta guk zerbait egin badaikegu. Neskatileak beretzeko Andrearen bihotz eta gurari ona ikustean, ezer erantzun barik negarrari emon eutzon barriro. Jakin behar dot, mainasi, jarraitu ebanarek, zuretzetik zer dinotzuen. Erakarri da idazuz, gaur goizean hartu dozuzan eskutitz biak, isileko gauz astunen bat espadaukazu. Ez neukenik Andrea berorregaz isileko gauzarik eukigura, berori nigaz gura solangoa data, baina lotzatu egiten naz. Gauza lotzagarretan nasturik zagoz, ene bada jangoikoaren izenean, ez Andrea. Emoidazuz bada zeure eskutitz biok. Emon eutzasan, da etxeko Andrea irakurten egoan bitartean, gure neskatila apal bildurkorra, epaia emon behar dabenaren aurrean dagoan, gaizkile batenta joan, ikaraz jaokon begira.